Momentu hontan gaude hirietako zona. Atzean Itsasmendi auzoa eta Itsasmendi auzoaren aurrean bide hontarte daukagu zona bat, zeinetan elkartzen diren Asti Erreka eta Abendaino Erreka. Hor bat egiten dute eta lau zubi pasa ondoren sartzen da kanalean biotopoan. Orain gaude Sastrakaz, Kañaveras, batez ere Bakarize kolonizatutako zona batean, abandonatuta dagoena, itxuraz. Itxuraz esaten dut, ze horrek badu proiektu bat, hemen poligono industrial bat egiteko, bata txurikoa esaten zaiona. Urbanizazio plana aurkeztu duenean Ura agentziak atzera bota du, eta egoera hortan dago, inpas hortan. Hori lotuta dago ugoldegarritasunekin, ugoldegarritasuna lotuta dago ezeguneekin, errekakin, eta bar, eta bueno, esan dugu, ba, agian gure proiektua gauzatu daiteke. Ugoldegarritasun hori dela eta aprotsatu dezagun momentu hori poligono industriala ez egiteko hemen. Gure proiektua hain zuzen da ugoldegarria denez inunda dezagun, benetan hori delako berezko izakera. Errekak itsasoratzen den tokitik, Astin erreka txikitarainoko zona guzti hori berreskuragarria dela, eta hori izan beharko lukela Zarauzko hiriaren muga naturalizatu bat, parke bat.